Kaixo eta ongi etorri jakinduera, gaur angeluen biderketak ikusiko ditugu. Angeluen biderketak egiterakoan, beko zenbakia, goia da duten zenbakiak biderkatuko ditugu. Biderketa normal bat izango balitz bezala, baina demagun hau familia bat izango dala, hau beste bat eta hau beste bat. Gero, 60 baino handiago baldin bada, gauzatxo bat egin barko dugu. Gauza hau hobeto ulertzeko adibide bat ikusiko dugu. Lehendabizi, 34 bider lau egingo dugu. 4 bider lau 16. Bat daramagu. 4 bider 3 12 eta bat 33 barkatu. Egun da 36 segundu. Ikusten dezuenez, esan dakoa, 60 baino handiago da eta ezin ditu 60 segundo baino gehiago izan. Gero, gauzatxo bat egin barko dugu. Hemen, 4 bider 8 32. 3 daramagu, barkatu. Hemen 2, barkatu. 3 daramagu, 4 bider bat, 4 eta 3 7 minutu. Eta azkenik, 27 bider 4. 4 bider 7 8. 2 daramagu, eta 4 bider 2 8 eta 2 108. Ikusi egunez, bai hemen eta bai, bueno, hemen ez, baina bai hemen eta bai hemen, bi zenbaki hauek 60 baino handiago die. Aurreko bideoan azaldizu nizuen bezala, minutuak eta segunduak ezin dira 60 baino handiago izan. Beraz, hau deskonposatzen badugu, badakigu grado bat eta 12 minutu diela. Hau, biderkatzen badugu, gradu bat badakigu 60 minutu diela, eta gehi 12 minutu berdin 62 minutu barkatu. Beraz, hau zer izango da? Bueno, barkatu, lehendabizi hemendik hasi bigare, ze karo. Hemen adibide hau jarri zuet, baina 136ekin be gauza bera ekin behar da. 136, 60 baino handiago da. Beraz, hau, zer izango litzateke, 2 minutu eta 16 segundu. Hau, 120 segundu die, barkatu, eta gehi 16 segundu, berdin, 136 segundu izango litzateke. Beraz, hemen zer idatziko dugu, izango jarriko genuke, 2 minutu eta 16 segundu. Orduen, 2 minutu hauek honi batu behar dizkiogu. Orduen, berriro jarriko genuke 16 segundu eta 72 gehi 2, 74 minutu. Oin, hemen egin duguna ez dugu zertarako balio. Baina, bueno, izan da, zuek errazago ikusteko. Orduen, hemen egin barko genukena berriro. 74 minutu. 60 baino handiago. Hau zein izango txateke? Gradu bat eta 14 minutu. Hau izango txateke 60 minutu gehi 14 minutu berdin 14 minutu. Beraz, hemen jarriko genuke. Eta oin hemen egindakoa. Hau zer da? Ba, esan dugu dela gradu bat eta 14 minutu. Berdin. Gradu bat eta 14 minutu. Barkatu. Bat bakarrik. Eta hemen 108. Beraz, hemen izango genuke 109 gradu, 14 minutu eta 16 segundu. Beraz, azken emaitza hau izango litzateke. Oin beste adibide bat ikusiko dugu. Hemen bezala berdin egin behar dugu. Hau familia bat izango da, hau beste eta hau beste bat. Beraz, 5 bider 2 10. Bat daramagu. 15 eta bat 16. 5 bider 0 0. Eta 5
bider lau, hogei. Bost bider bi, 10, bat aramagu, eta bost bider bat, bost, eta bat, 6. Beraz, hemen eta hemen berdin. Ikusezak egunez, 60 baino handiago die. Beraz. 60 baino handiago da. Beraz. Hau zer izango litzateke? 2 minutu eta 40 segundu. Hau biderkatzen badugu, izango litzateke 120 segundu gehi 40 segundu berdin 160 segundu. Beraz, hau, hemen jarriko genuke. 2 minutu eta 40 segundu. Beraz, 202 minutu eta 40 segundu. Hemen 60 minutu. Gradu barkatu. Oin hemen, gauza berakin behar dugu. 202. 60 baino handiago. Beraz, hau izan behar ditzango litzateke, 3 gradu eta 22 minutu. Beraz, hau biderkatzen badugu izango litzateke 180 minutu gehi 22 berdin 202 minutu. Behar hemen jarriko genuke 3 gradu eta 22 minutu. Beraz hemen 40, hemen 22 minutu eta hemen 63 gradu. Ikusi ez dakizuenez oso erraza da egitea, bakarrik izan behar dugu kontuan 60 baino handiago denean, 60 baino handiago ez bada, ez da ez egin behar. Beraz, hau izan da dana, mi esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.